gogoratzen naiz nola ostegun batean konfinamendu aurretik aritzek deitu zigun, esaten bandako lokalea ezingo gendula sartu abisua eman zuelako udaletxea udale eraikuntzetan ezintzala sartuta. Hasi ginen mugimenduan, gero konfinamendu aurreko egunean partitura guztiak inprimitu genitun uste gendulako inusenteki jarraian etorriko zan kontzertua jotzeko etxian entzaiatuko gendula, baina dena jakin bezala hiru hilabete etxian egin alde hortatik Kollo eta Irati herritarrak eta bandakideak lan handia intzuten izan kalian jotzen egontzian da kaliak aletzen egontzian. Eta gero abisua eman zitzaigun Getaiko festetan ba, girua lasaitu zela eta kontzertua jotzeko gaitasun eukiko gendula. Eta hori jo genuen da, Santa Ceciliak hasi ginean ean ensaiatzen, ba, berriz lege dekretu bat atea zen, esaten ezin gendula entzaiatu eta gaur arte. Nik banda bezala gogoeta bat ingo nun, eta azaleratu nahiko nun kultura bigarren plano batean utzi dela, eta hori oso gauza garbia izan dela. Izan gizarte bezala gorputza lantzeko jarduera indarra eman zaie, inungo importantzirik kendu gabe, baina kirolegiai eta kirolai garrantzia handia eman zaio, baina burua lantzeko jarduerak ba, bigarren plano batean utzi dira, ba, liburutegiak itxi dira zenbait lekutan, ba, gure kasuan ba, herri musika bandak ezin izan du entzaiatu. Datorren urtea ibeiran nahiko genuke entzaiatzen hasi, gure betiko ritmoan sartu, izan denbora batean entzaiatu gabe zaudenean, ba, gauza asko aztia, eta musika bada jarduera bat duen burua etengabe buruak etengabeko lanketa bat eskatzen duen, eta ba hori, espero egun martxan jartzea, betikoa voltatzea, eta herritarrai eskaintzen diogun ba, musika hori eskaintzea, eta behaiek ba, herritarrak guztua jasotzea.